Eta espiritu horrek apurtxoa batzen gaituela ez, zehozer esan gure dugune, gaur. Arnaza garela, arnazgune baten bizi garela. Uste nabarmendu berdala arnazguniek eredu diela, eta eredu dielako eratiken beharreztu dela euskie hauei. Arnazguniak izango die, euskaraz naturaltasunez bizitzen dien herri horreik, ezta? Euskararen ezagutza eta erabilera altua daukiena. Lehenengo arnaza hartu eta entzun duen hitza euskaraz izan zen. Igual da, hain modu naturalien egindon horri pixkat kontzientzi bat gehitzia. Tximeleta bakar batek, erankara baten honetan munduen beste puntan zurrunbilo bat sortu ditu. Euskararen biritak dira arnazguneak. Bihotzetik eztarrira, eguneroko bizitza, gure hizkuntzan egiten denaren erakusle. Arnaza garelako. Bertan erakusten du euskaraz bizitzea posible dela